Bueno, askoaldatu da, bueno, ba, kanpotik bai, ba, bueno, ba, ximur batzu gehiago, eta urte asko gehiago, eta bueno, baina barrutik berdin jarraitzen dute personaje hauek. Eta gero nik sensazioa daukat, personaje hontatik ez detela, enaizela inoiz jun personaje hontatik, ez, beti horre gondala, eta naturala irutze zait, hogei urte eta gero honekin aritzea.